Arratsaldeon bikote. Arratsaldeon. Ongi etorri. Eskerrik asko. Ibon eta Andoni. Lengusuak, Ibon zu, Lengusu gaztetxoa. Bai, bai. Eta Andoni zuere gaztea. Bai, ondi. Gaztea eta gaztetxoa. Andoni, Aitona, zuen Aitona berezi izango zen, ez da Aitona Santiago. Bai, bueno, azkenien, beragaz momentu asko pase duguz, onak, beste batzuk esain hona bai, bai, gutxako familizen, berezi, persona berezi bat, bai. Eta zuek, Ibon, omenalditxo bat egin nahi izan diozue, bere 4 latasa edo lauelea berritzearekin, ez da? Bai, hori da, azkenien Aitzize baserriko figuria izin da bai asko amumagaz batera, eta bertan egotezan kotxi gu jaio ginenetik ikusi guri kotxi baserri zen, eta azkenien gure baserriko da familizen ikonoa izin da hori kotxi, eta beran omenez beti pentsi izango gatateko, noiz atorrako gendula, baina ja haue karreri dela ez dela, ja definitivamente adarra gendun. Orain ari gara ikusten berea, esan dezagun orain zuek berritu duzuena, baina aurretik, Andoni, berak izan zituen auto gehiago edo beste autoren bat izan zuen, ez da? Bai, hau bai orain eukiban beste 4L bat. Bai, beste bat, marka berekoa. Marka berekoa, eta bai, pentsetan dute golpe bat montzola, apur bat onditze, da aldatu egin bai. Eta zuek oroitzapen oso polita dituzu, ez da, Ibon? Umetan baserrira joaten zineten Aitonari laguntzera. Bai, hori da, azkenien gu domekero joaten ginen baserrira, familize batu itxen ginen da, betian mesatara joaten ginen da, gero etxera jaten joaten ginen baserrira. Eta hori dana beti 4 latazin itxen gendun. Aitzitek hartzizkune lengusue dan hori, segara 2 muti eta 3 neska. Eta 4 lataz barruen sartzizkun eta bat esan aurrien, da iruatxien, enbede zinturo llegaz fardosoka bategaz lotxezkun. Esteko atxin, esteko... Zinturo irik etzego, Esteko, orduen fardosoka bategaz lotxezkun da aregaz baten ginen mesatera arte. Fardosokak denetarako balio dute. Hori da. Eta zu oso goiz hasi zinen gidatzen? Bai, azkenien... Gaztetxo? Bai, lehenengo traktorak egin da, gero kotxigaz. Petroli hartun da, horre buelta batzuk emoten usen, bai. Ez da izemat urtegaz, bai, gazte, bai. Eta zuek gaur proiektu bat aurkeztu nahi diguzue, zergatik edo zertarako beherritu duzue Aitonaren lauele kotxe hau? Azkenien ondala denporatxu batetik, nire lenguzue petxeta ukibedu beti 4 latazan karrera bat eitxie, raid bat, konkretuki da Marroko zera itzen den, urtero itzen den salida bat, eta da bakarrik 4 latazana. Marroko zeraino? Marroko zeraino, Biarritzetik Marroko zeraino. Eta eukidugu ondala denpora batetik, ja hori buruen sartunde, eta pasan urtean esan genuen, ostia, nila karreta dut eta behitxuk bidugu hori zelan doan, eta sartu ginen webgune baten, ikusi gendun izan gune genduna, zala 4L trofi, da bakarrik hau 4 latazan karrerie, hasi ginen behitxuten, da derrepente, ostra, 28 urtera arte bakarrik aldai. Azkar egin bertzen duten. Edadi maksima, 8 urte da, orduen ja, azkenengo urtie aurten, nik lasteria 8 urte etzen dut, orduen esan genuen bai edo bai aurten enbigula. Eso, ja esan genuen. Eta eskerrak azkar egin zenuten, Andoni, ze Aitonari erakusteko aukerarik izan zenuten? Bai, justo kasualidadea zoin dela pare bat azte hilda, bai, jakiman engo gula, da santzagun, komentegun, da berak, bai, nik emongo txutu dirue pagetako hori. Hilberria da, zuen Aitona Santiagoaren omenez aurrera atera nahi izan duzu proiektu hau. Ikus ezagun nola erakutsi zenioten Aitonari. Zer, ondo ipiniko kotxi edo, zer? Elegante hau. Bai. Elegante, arrobedak, eta ikusi zuz arrobedak. Elduko gara Marroko zera edo ez? Bai. Ez tekizu? Txikitxo eginen nien akortenaz. Niko negaz ikizien eban konduzi duten. Ama urtegaz jute zinen. Akortenaz bai nio altxoan, Aitzitzen altxoan jesarritxe, da ni kotxe manejetan, Aitzitzek hor eta martxak anbizetan, eta nik volantiagaz, txikitxo egiten. Baserri txiketa ibiltzeko. Aitzitze, zer? Marroko zera joati ondo edo, zer? Zeure kotxeaz Marroko zera joti ezer ondo? Marroko zera arte? Bai, ez da? Zeo pari polita egin zenioten Aitzitxeri, ez da? Bai. Gustora egongo zen, ez da? Bai, justo horre, hori grabaten du nien hainkia apurtuan, da orduen ja apurre txarra egon zen, baina oindala udi bai horrein hau, ondino, bera ondo, gugaz bizizan,
Eta ondo, kasualidadez femurra portuan, da Zintzuen ondela alta. ie batzuk, da, karo, geldi egon eran hoien, azkenien argaldu da... Apur bat, bete bildu izan. Bai. Bueno, zehaztuko dugu nola izango den zuen proiektu hau, noiz izango da lasterketa hau? Esan duzu, Biarritzetik abiatuko dela eta Marokoraino heltzea dela helburu, ezta? Noiz izango da? Ba, hau azten da, otsailaren 16-en. Urtero itzen da horretan... Ez da asko falta? Ez, ja horre ensegidan dau ja hor. Eta 16-en azten da, eta 26-en amaitzen dugu. Biarritzen hasi eta Marrokozen amaitzen. 10 egun. 10 egun. Eta zema kilometro? Ba, 6.000 ingeru zingo di ez da. 6.000 kilometro. 6.000 kilometro 10 egunetan? Bai. Horrek esan nahi du, egunean, kalkuloak aterata... Zero, baina proba Zero egitea. kilometro. Eta, autoa ongi dago, egunero 600 kilometro egiteko? Aitzitxen besteko horra hori kotxia. Bai. Ikusiko da. Eta proba hau da, 28 urte azpiko gazteentzat. Bai, azkenean hemen Euskal Herritzen da Espainian esteko lan fama askorik, bai, honek frantzin daue kultura behiz, motorrena, eta hor bastante fama hue daukarreri, eta azkenean hemen esteko askorik egon gara topetan, esare sozialetan, eta holan Euskaldunek eta Espainiatik eta ez dugu tope inorroz. Gudak egune bakarra gara, ia honegaz... Animatzen diren ez da? Ia, nonok deitzen bazkun edo zezer. Eta biotako nor joango da gidari? Ba, azkenien biok, ordu asko direzelez, txandakan biko dugu, bestela ordu asko ganen aurretan asientoetan, apur bete... Bai. Epertezeo gortu gaiago. Eta rally honek badu helburu solidario bat. Zein da helburu hori? Bai, helburue da, bertan Marrokoseko desertuko herri txikizetan bizi dien umien txako eskolarizazioa eta bultzatxie. Eta horretako itzen dena da, 4 rataz bakoitzak eroten deuz 50 kilo ingeru material eta banatu itzen dire, ze azkenien dile Marrokosetik zier etapa asko. Osa, etapak die, ez goaz, direkto, Marrokosera da, apur bat zeharka. Eta joaten gara herrizetatik gelditzen eta materiala emoten. Eta gainera guk ordaintzen dugun inskripzioa bebai, parte bat, doie euretako bideratute ez. Zer eramango duzu, zuek zuen autoan, zer material? Guk printzipioz dugu pentseta eskolako materiala erutie. Bai de posible da berutie, adibidez medikuntzako medizeinak edo medikuntzako gauzak, jateko bai, pentseta bat posible erutie. Baina, gu momentuz hori eskola materiala erungo. Eta noski zuek gastuak ere badituzue, eta zuek dirubilketa bat abiatzeko kamiseta batzuk atera dituzue, ez da, Ibon? Bai, honek ipinitxe deko guzenak atara dugu saltziko, eta bai, exito asko ukida bepia jendek erosi deuz. Azkenien hiruhiletan saltzeko izen garen kamisetak bi egunetan amaitxo jaku zen. Eta hori dirue azkenien da, pagetako inskripzioa. Azkenien frantzesak eurek esaten dena da, inskripzioa pageteako parte interesanti dela enpresak, esponsorrak edo dirue batxi ez, zuk ordaintxe zure boltsikiotik. Inguruko enpresari edo parte arazti proiektu honetan. Benefikoa izan da. Ez da demora asko geratzen, hilabete pasatxo geratzen da. Andoni, urduri? Ez, urduri, ez, ja gogoak nahazteko. Gogoarekin. Bai, ja topera, kotxien monteu eta aurrera. Honezkero mapak eta bideak eta kilometroak eta denak buruz ikasita izango dituzu, ez da, Ibon? Bueno, hainbeste ez. Guri improvisioetik guztitxeak, bai. Ez egin bida joan eta han bertan momentuen behitxu nundi joan bidan eta dano batera goaz, así que ez teko galtzeko arrisku askorik. Bertan Marrokozen organizazioak emoten dugu roadbookak esaten dena, berak marketatzu nundi nora joan bizu. Bai, ze ferria ere hartu behar duzu eta denetarik egin behar duzu. Ferri baten sartzen gara, 1.500 rataz dire, pentsau. Ferri ze beteta joaten da 4 rataz. Latan bezala joango zareta, ez da? Enak bilduta. Bai. Ze benetan abentura oso polita, ez da? Eta familiak zer dio? Hasieran esaten bien zuek zoratu dezauzi, Baina, bueno, gero ikusi bien zelan kotxi gauzen preparetan eta, gero, bai, nahiko apoio ukidu, bai. Hasieran ez zuten sinestuko, eta Aitona Santiagok ere behar bat ez zuen sinestuko hasieran, ezta? Ba, igual lehengoa sinesten man aititxe izan zen, aititxe gure moduen zen aprobatolan, aztopotra zan bai da, guk esan txagunien esan man berak, bai, zuek hartun 4 ratazak konpondu da erun, esatezkun berak. Familiz esaten man, bueno, zuek esan itxe zuek, baina gero ez duzu eitzen. Da, azkenien,
Berak bazuen fedea zuengan eta seguru gaude arro egongo dela. Hombre, hori pentsetan dugu. Hori espero dugu. Bai.